politikan, nigo horatzen egin, ondo gainera, leheneko alderdiak PNV-a, Partido Nazionalista, sortu aurretik, ona hemen batzokia egin aurretik, egozen karlistak. Karlistak zelan definitzen dira, Durangoko karlistak eta zelan ere, hori zan destakatzen zirenak. Baina, gehien hasieran Baskarriko jentea. Euskalduna? Batzuen Baskarriko, Arbitarri bat, Zaterako Zaldibeko dorretxea gaitu nondiakoak, horrepetik izan dira jautxoa. Baina, horrepen, nazionalista ziren. Nazionalismoa zabaldu zanean herrian, ikuste ben eskursioak eta movimento kultural gehiago egoera. Ez da egiten horregaitik erozer, horretako familia, horretako zabala, aizpak, bi aizpak dira, eta medikoa neba, da horrek zaten diren nazionalisti izatik horrentxe biltiaren bakarrik. Ikustez dituen autobusak eta kontratatu eta eskursioak kostaldera eta haite zirela hori izaten. Da ez hori bakarrik. Dorretxekoak momentu labur baten nazionalista izan zirenak nik ikusi neban Julian Zabala. Meixu esaten. Harik eroskiban bizikleta bat. Eta pinteute tubo eta orkilak txerriketa doizenak eta danak korri zuri berra. Eta belen izena ezken aurretik atzera doien tubuan dinien Jota Zabala, Julian Zabala. Eta gero izan elemento bat gerra ostean, juez egon herrian, da nire koinatak plazidak esatean behi horratu zirola mesotik uriamen, da hirik zeiten dokiken meni, Orden jautxoa ziren, gerra irabazten eta gero irabazten eta gero edo. Da horako kontuak. Dara da, horrek Basarriko uazaba zirenak, batzuk nazionalista zirenak, gero altatu ziren. Da zeretik haustakit jakinko zuen. Errepublikak, etorri zanean, Errepublikak niku 32. urtea ero maikan azkenetara niku bizko dekreto bat, uste dekretu duzala, eta erabena baserrien bizizidan errenteroak almen eukiragiela nahi ebenean erosteko. Eta hori izkiaten ondo jauzi. Gau lehen kominiak benien, ensegira bihatzen zituen kalera, emongo zen sofer bat, ez da, legez izentatuta egoena, baina, etzan ondo jauzi. Eta horren nazionalistok barriko karlista etzina. Karlista zaten, eskubetarren, ez da,